Vale, lotu behar dituzu, 3 lerroitzi horiek euren artean egon behar dira lotuta, baina ez dute eduki behar punto bat ere ez elkarren artean berdina. Bai? Bai. Venga, zelan egiten duzu. Denak sartzen ditut. Bai? Sartzen dut amendik hau. Vale. Amendik hau. Bat. Gero hartzen dut beste bat. Vale. Eta hartzen dut. Vale, orduan dauz. Eta bestea. Vale. 3. Oso ondo, dauz 4 lerroak, 4 dira, ezta? Bai, 4 lerroitziak euren artean lotuta, baina ez teke punto bat ere ez pegauta, ezta? Bai. Oso ondo. Agur.